www.radiogoja.info. COVID-19 markatuko duen kurtso berriarekin genionetik. Eta arduan esan genuenean, berdezten gara. Sistema kapitalista bizitzen ari den krisia inoiz baino argiagoa da. Akumulazio fase berri bat abierazi nahian aurkitzen delarik. Horretarako, orain arteko gizarte egituraketan aldaketa estruktural batzuen beharra dauka. Eta horretan dabil. Testuinguru honetan, kapitalak bere produkzio dinamika gelditu eta gizartearen osasuna bermatu beharrean akumulazioko makinaria guztia martxan jarri behar izan du. Bi aste soilik igaro diren honetan ikastetxean dana itxi dituzte. Egoera hau gestionatu alizateko ezintasuna estrukturala erakusten du honek. Egoera honetan beraz, hezkuntza esparruko langile sektore ezberdinek osasuna bermatzeko aukerak egon artean hezkuntza presentzialaren gelditzea eta ikasle langileon izaera politika onartzea exigitzen ditugu. Ikasleriak bai gara hezkuntza esparruko protagonista nagusia. Gizartearen aldaketa estrukturalak hezkuntzan ere eragin zuzena dauka. Digitalizazio prozesua COVID-19 aurre egiteko etorri dela sinieraztarazi nahi diguten arren, badakigu akumulazio fase berriaren berehalako kalteak izango dela digitalizazioa. Prozesu honek berehalako kalteak eragin ditu eta eragin ditu langile familietan. Ikasketa prozesura sartzeko zailtasunak, langileon gaitasun ekonomikoa nabarmen txikitu denean, bekak ez dira era berean handitu ez erraztu. Matrikularen prezioak ez dira merketu. Ordutegi aldaketak, ikasi edo lan egitearen artean erabakitzera behartu gaitu. Gainera, ikasketa modalitate telematikoak ondo jarraitu alizateko oztopo askorekin aurkitzen gara. Familiaren artean ordenagailuak partekatu beharra. Ordenagailuan zen interneterako konexio kalitate eskasa, espazio egokien falta, eta eskolaz aparteko laguntza jasotzeko ezintasunak. Hau gutxi balitz, testuingurua baliatzen adira kontrol soziala areagotzeko. Egoera honen aurrean, hezkuntzaren gaineko langile kontrola daukera bakarra. Osasuna bermatuz, kalitatezkoa, doakoa eta unibertsala izango den hezkuntza eskuratzeko. Bide horretan, ondorengo neurriak berehala aplikatzea exigitzen dugu. Lehenik, ikasle langileok hezkuntzara sarbide izan dezagun bermatzea. Bigarrenik, ikasketa modalitate telematikoak sortutako zailtasun akademikoek ikasleon ikasketa prozesua ez oztopatzea. Eta hirugarrenik, lan politikoa eta militantea egiteko aukera erreala bermatzea. Egoera salatzeko eta neurrien aplikazioak exigitzeko, irailaren 24an, 12an, Foruen plazan deitu dugun manifestazioan parte hartzeko deia luzatzen diogu Nafarroako ikasleri osoari. Gora ikasle langileon borroka! Gora! Thank you.